konfort gune bat zer den azalduko dizuet. Arroz esne bat itea jun, eta bertan euki arroza, esnia, azukria eta kanela. Eta esango dizuete bai, desafioa zer den arrautz prejitu bat itera joatea, arrautzari gabe. Gure gaurko gonbidatua konfort gune batetik atera da eta desafio batean sartu berri da. Iker Martínez jauna, ongi etorri. Kaixo, Joseba. Ala, konfort gune baten itzan, eta hor sartu eguen buru belarri, eundoko pastelan, ez da? Bai, konfort gunea ez da behin existitzen da, baina, bueno, beste proiektu berri baten, murgildu gea, zeharo, eta ilusio hondikin. Igual konfort gunea guan, baina iretxea jutituan antzako iretzako baino gehiago, ez da? Hala izaten. Hori bai, jatetxe fori harra, kuko. Hori xedek. Hauain zare murgiltu baituk, kaxola izeneko proiektu berri baten. Eta, bueno, egia esan oso gustora. Egia esan pixkat ezautzen deu, lehenkoan erreportai poli bat intzigun guretzako, eta ze gauza eharrakiten nahi izen, bertako ekoizlekin, bertako jakiekin eta aire esku finoiekin, egia esan lanketa izugarria, burutik hasi, pentsatu, eta gero, hori denak ekoizten, lana batzeuke hau, osea, bueno, ertxik guztu daitek. Bueno, Iker, gaur, elkarrekin pare bat paella ingoizkiu, bat oholkita oiaskuna, eta bestia, paella beltza, txibikin, eta nola ez, tintakin, eta dena arroz eta saldez beteta. Adi lagunak, eharra paella egingo ditugu da. Bueno, lagunak eta Iker, garatuko jat, nundik noa ibiliko gaituken hemen bi paellatxo hau ekiteko, bale? Bueno, azteko eta behin, hemen dakau bat, ingo deuna da oilaskuana. Oilaskua eta oholkina, kasu hontan. Ingo deuna da, paellera hontan, ingo deu oilaskua markatu, oholki markatu, eta ingo deuna da oholki jatea. Oilaskuare bai ateako deu, baina gero berta sartuko deu, bertan gixatzeko arrozakin batea. Ingo deuna da, gero gehatzean olio eta txuku horretan, ingo deu tipula erre, nola ez, gero botako jo tomate murriztua, tomatia raiatutare bai, berta azafraia botako deu piperrautza, ardo txuri pixkat, eta ingo deuna, gero esango zuen, beste nasketatikan goiaraka bate bai botako deu sustantzi pixka gehiago emateko. Baina behin dakaunian fondo hori dana ondo inda, ingo deuna da arroza bota, markatu pixkat, bota oliaskua bertara, eta odolkik utziko ditugu bukaeran, arrozan gainen jartzeko. Botako jo oliasko salda, eta martxan jarriko dugu. Gatza puntuan ebai, eta gero perexila ikutu emateko. Eta hemen beste alde batetik ingo deuna da, hemen dazkau, Nyoraz, deitzen dianak, ondo zan aldiat. Ondo esan dut. Nora, ditu batetan naztu itenak eta bazpa, galdetu di espertua izta. Hemen dazkau lehorrak. Hau edia txorixeruak, baina beste leku batekuak eta asko erabiltzena eta zapore harrakana. Ingoitugu, paellak iteko asko erabiltze du Mediterraneoan. Eta hau dazkau ja, indeuna da, ura epeldu, bertan sartu piper hauek, utzi ordu bete ondo urestatzen, eta bertan ingo dituguna da, ja mamila intzaigu bihundu, ingo dugu mamilatea, eta mami horrekin ingo deuna da, honen oinarri ja. Ingo dugu baratzuri batzuk erre, haue bota, gio piperra bota baitare, behin murrizteanean tomatia bota, eta gio bertan ingo deuna da, goierak akendu, besti bisitasuna emateko. Baino minutziko dugu gainuntzekoa. Eta ingo deuna da ondo birrindu eta txukun utzi, Eta gero bertan ingo deuna da, salteatu txipiroiak, barkatu, aurrena txipiroia salteuko du, bestian bezala, hori dena zuri naiz. Aurrena txipiroia markatuko ditugu, ateako ditugu, pusketak utziko ditugu batzuk, eta bi edo hiru osoik utziko ditugu. Bi edo hiru osoikoiek izango dira pelaio bezala, buelta plantxan, atea, eta hori bukaeran gainean. Baina beste pusketadanak barrun utziko ditugu gixatzen. Eta horrei, dagaunian ja, fondo guztia martxan, botako deu, arroza, buelta pare bat eman, botako deu, txipiroian tinta, botako deu arraizalda, eta martxan jarriko deu, eta baita ere bukaera arte utziko deu, perexin pixka bota, beste 3 txipiroi jarri, eta maira. Bueno, garatu deu, zeingo deun,
jarriko izut martxan, adibidez, behitu, hauek zurituko ditugu, eta esku finak akela horrekin jarriko hilanean. Inberko jakenak batzuia prestatu, eta horre bai, horren hasiera emateko, bale? Gu, launduko jau. Oide, eta ni beste hasiera ematen hasiko nau, bai, oilasko, eta odolkikin. Eta aldi berian, kaxola. Zerdek zehazki, zer montatuek? Taberna, denda, jatetxe, kontatu iguk, zerdeken zehazki. Bueno, kaxola de, bueno, esan bezala gure proiektu berria, behasainen gaude, Bai. Hoi da gure obradorea edo lan egiten dugun lekua, horixe izango litzeke, da behasainen montatu dugu obradoretxo bat, eta obradore hortan egiten ditugu ekoizmen ezberdinak. Vale. Dendan badaukegu baita obradore ondoan, dendatxo bat biak bata bestearen aldamenean, eta obradore horretan ekoizten ditugun produktuak bai dendan, eta bai dendatik kanpo ere saltzen ditugu. Vale. Gure... dendatik kanpo zena ez, dendan saltzen zuen jendiantzako, eta gero igual beste jatetxeta o beste lekutare bai. Hori da, beste denda edo, bueno, denda berezietan, bai, jatetxeetan, aukera dugu baita, bueno, registroaren arabera, guk egiten ditugun ekoizpenak, dendatik kanpo ere, etxetik kanpo saltzeko. Beraz, guk egiten duguna da, lehengaiak freskoan jaso, gure baserritarrek ekartzen dituzten barazkiak eta jasotzen ditugu, eta prozesu baten bidez, egiten dituguna da plater ezberdinak. Denak garaiko produktuetan oinarrituta, izada guretzako da gauzen garrantzitsuna. Lema hundina da garaiko produktuak izatea. Beste ardatz oso nagusia da, gure produktuak izatea gehien bat lekale edo barazki mundukoak. Ez dugu lan egiten ez arrai eta ez araiarekin. Ez da denda vegetarianoa, ez vegano bat, baizik eta nahi duguna da garrantzia eman barazkiari eta lekaleri. Gero etxean, norberak nahi balima du... Errezite jau zerra vuelta, errezite jau bestia, baina ez horrek arritukene histori, azkenean gehiago kostatzen zaigu. Hori da, gune duguna da jendeari eman laguntasuna, piperra daun bat sortuz, elkatxofak edo zainzuriak eta garaiko produktuak hartuz egiten duguna da horrekin pixka bat jendeari lagundu eta erraztu lana. Eta beste ardatz nagusi bat izango litzeke gure produktuetan ez dugula inungo aditiborik erabiltzen. Ona eta garrantzitsua. Hori baita garrantzitsu ikusten dugu, gaur egun jende guztiak hartzen duenen produktu bat hartu eta hasten dira beidatzen, aber zer daukan, ze produktu, ze gehigarri gehitu diogun, eta kaxola mentzet, garbi dauke jendek, gurean erosten dutena naturala dela. Beraz, naturala, barazki mundukoa, sasoikoa, eta horrek egiten dona da pixka bat, osasuntxu jateko aukera. Elikatu eta aukera hori euki. Ze karriek aurkoan adibidez hor? Zer dakakorra adibidez? Ekarri ziat pixka bat, eiken dizkiau mermelak, eiken dizkiau Joseba, piparrak freskoan botatzen dizkiau, piparrekin da saltxa bereziak, ravioliak etxean egindako pasta freskoa egiten diau, multifuntzionala gaituk, hamburguesa bat oso berezi ere egiten diau, dekela lenteja, quinoa, arroza, barazkiak, oso nik uste dut, nik adiez natorrela jatetxe mundutik eta ezautzen diak nola lan indiaun bizi guztin, bixigua dala, txuleta diala, orain murdentu naiz beste jan mota batera, eta gehien bat lan asko kenduko digun produktu batzuk sortzea. Eta esan... Ze sortuek adibidez zerbait hola esatekela... Bueno, sortu diaunadek garai bateko zaporeak berreskuratzea. Era bat, azkenen, lehena esan dek sarreran hor arroz esne bat, arroz esne, natilla, flanak, hitzak betikoa dira, baina gaur egun norbeak ez balin baditu egiten. Ez tek betikoa. Zaila izaten da hori. Ogiak ingertatzeken bezala nis egiten ez, eta ni ogizalian, eta batu ogila deitzesiote gauza bat, eta esateko hori almido jabestik ez tek, ez da? Ez que izena ez tek aldatu, izena bazeok. Baina nik uste dut garrantzitsuna da izen horren nortasuna mantentzea. Orduan piparra egiten dugunen, piparra guk zuritzen dugu, ez dugu pote batetik osten, zuk zuritu, guk ekoiztu, guk reienatu, reienoare baserri bateko esnea, bertako irina. Ze garrantzitsua, hau dana galtzen nahi guan, da nik esateten bezala, eskenean zuzan desun bezala, arroz esne bat, o igual, natila batzuk esan dekena, nik nolako zogilia izan nahi zen, eta dakiten ez,
natila batzuk 3 osagai dazka, Bai, oidek. Esnia, gorringua eta azukria. Punto. Ikusten natila bat, akizton fila. Hori daik ekidin. Ogilla, ze gauzak ogi batek? Bi, taura. Gatza, irina, taura. Iru. Listo. Baina jutea ez, da egizen gauza, zer dekau. Hori daik asolako gure lema da, azkenen jendeak jaten duenean zerbait, esatera, ostra, hau da, lehen hau jaten duen bezala, no? Azkenen hori garrantzia handi ematen diogu. Eta orduan, hortan urgildu geha, eta normalean obradoreak, batzuk gaukezu obradoretxo bat, eta normalean gozo gintza egiten duenak, gozoa egiten duela. Edo okinak baita edo okina egiten du, baina gure obradorea, esan deten bezala multifuntzionaltasun hortan, aukera ematen du, jendeak aukera daukelako kaxolan, bertan, erosteko pasta freskoa, pizza oinarri, 3 eguneko fermentazioko pizza oinarriak, esan deten bezala, mermela batiti basita edo barazki bat orduan, oso anistasun handiko edo produktu askoko obradore bat bihurtzen ari da. Eta bueno, hortxe gare, izan jendea harriduraz behidatzen do, azkenen lehenengo egunetan, jendeek esaten duna da, lehenengo egunen esaten da, eta oi askoan nun dago, no? Nik uste da azkenen obradore bat edo ikusten duenen etxerako jana, jendeak buruan daukena da, bakaio saltxan, karriera batzuk, baina nik uste dut jendearek konstiente egon barra daukela, denetarik egon barra daukela gizarte honetan, eta guk aportatu nahi deuna gizartean. Ez da pixka bat, produktu osasuntxu batzuk sortzea, erabat jasangarriak, gure gizartearentzako, eta gehien bat lehen sektoreari ere, baserriko munduari, bultzada bat, lehen gai horik, ez daitezela bakarrik, beraiek, duten salmenta linea hori kendu eta nire zehara ekarri, dendara ekarri, eta prozesu natural bat eman, eta... Horrela ondo, Joseba, zikitu da? Bai, oso ondo, ezin jo, betu hori utzi hemen, eta guandik ez diot martxa emango, gehozek haunia mamila ja listo, orduan emango zio. Bestela batzu jabakizu errezeala, eta utziko duen prest, eta hasi mamila teatzen hoiei, gero jarriko duelako martxa. Egia esan arrazoi guztiak, zeatik, emateunez mamila bertara botatzeko, nahazu hau egonea atea, eta azalak eta honea bota, lehenokoa, bale? Venga, oire kontu, nik hau markatukoit, huelta emango ziet, eta ateen goitute bai, Egia esan dekena, tio, ze garrantzitsuaken, esentzia galtzen nahi gaitu gauza askona, Gauza askona, eta gero, oi asko esan dekena, eta oi asko ez tekera erabiltzen, batzuk erabiltzeuela baserriko oi asko, eta esateu ez, txarra, oso fuertia da, eta esatezu, aia, Ez, behar dona da, nortasuna, nik uste dut janak badaukela zerbait garrantzitsue, transportatzeko aukera ematen diguna, no? Nik uste dut eno daukeula gure burun, memoria, gustatibo bat, edo memoria garaikoa, eta zenietzai gertatzen, esan duguna, no? Zerbait jaten dugunen, inkluso lehengon arroz bat jantzon nire lehengusina batek, eta jantzon arroz bat gukoaino egiten duguna kasolan da jende asko erosten duguna barazkiekin indako arroz bat. Eta oso simplea, arroza eta barazkiak, ez daukela ezer gehiago, baina nire lehengusinak izaten zon, badakizu zene etorri zaten burua, monak egiten zon arroza, no? Eta orduan azkenen, hori da bilatzen nahi gala, no? Bakuitzek jaten duen kasolako produktu bat jaten duen, esatea, ostra, hau bai daula, flan hori jaten dezunen, seguramente, etorriko zaizula norbaitek, ikentzuan flana. Ez que danakin berotzen, aukik esan dekena leheno, esatekena flana zerdek, ez nia arrautza eta azukre, eta ez teka gehiago. Eta gaur egun botatzen ez tekize, hautza ez tekize, eta bizkotxo bat zer da, arrautza garrotu, alde batetik garrotu, zuringo, gorringo, garrotu azukre pixkatekin, naztu, irintanto bota eta barroa. Eta punto. Eta gaur egun ikustekena, eta zea, bizkotxua, eta zea, 60 osagai, eta obradoren egizan, Joseba, zu badakizun bezala, azkenen lana zeuki hau, latz. Lan pilo bat egiten dugu. Azpaldotu zait bizi modua, lan aiteko modua, jatetxetik anonea. Bai, zugarri. Guain egida, beste erabateko burua, beste gauza batzutan eukitzen dutela pentsatzen. Eta lehen hau bazan, nola plateratu, gaur ze arrai erosiko dut, gaurko menua, gaurko... Dena zan, egunerokotasun horretako edo pentsamenduak ziran,
horta, Da, guain inbedek antolatu, da guain antolakuntza da, pixka bat gure egunerokotasuna da, nola antolatzen gean, gauza guztiak, etxera txuku nahiatzeko, jendeak lan gutxi egiteko, lan gutxi eginda ere. Lan asko iteko eta etxea juteko jatea bakarkan, ez da? Karo, lan asko bere datokian. Karo, guain jendeak askotan... Denboaik ez etxean gauza egiteko. Eta kalabatzin bat oparitzen dizute, eta nahiz oparitu, zer egin ere denborarik ez horretarako, eta guk hartu, kalabazzinak edo kuiak hartu, eta ze pentsatu, eta esan moain, erreienatzen ditugu, erreieno politu bat egin, pisto pixka bat egin, eta ematen diu beste grazi bat, jatetxean bezala, bai? Baina, etxea aiatu, berotu, eta jateko. Gila esan, ondo tortzen dira, danau nahi deu, eta gure eta beti izan du etxean zukaldatu inberdala, inberdiala gauzak, baina askotan nahi deu, baina hainbeste gauza nahi ditugu, hainbeste gauza nahi ditugu bizita hontan, eta guain nahi deu jun, zenmia ikustea futbolan itea, nahi deu kirolai, nahi deu afaltzea gun, ez dakit, erosketak, bestia, hainbeste gauza inberdia, behintzat leheno, ikusita zehola, prestatukotako jakiak danak ez diala sanuak. Claro, eta hori buelta nahi duk eman, ez da? Hori nahi dut buelta, totala eman. Ne hori gertaz daitek ogi kongelatuakin. Eta nik batzui, jatetxe batzui, bai saltzen diot igual ogila kongelatua. Eta jendia uste ogila kongelatua ja txarra dala. Baina zu aldezu kongelatu ogila ona, taldezu kongelatu ogila deitzen duen beste zerbait, ez da? Gu pizzake kongelauta saltzen dizkio baita. Bai, pizzak dituzu ere bai, Pizza oinarri egiten du. Esan ikusi nuen erreportaian. Bai, ikusi guan. Gaina fin-finagola ondo suflatuta eta, 3 eguneko fermentazioa. 3 eguneko fermentazioa, Bai, 3 egunekoa. Hoi badak egitzer deken. Bai. Pazientzia. Bai, lehenengo polisa egiten diau. Gero masa, gero boleatu, eta 3 egun da, orduan zertatzen da, masa horrek ez minik ematen. Ez badago jendea baita, ez la ondo toleratzen, eta olako masarekin, izan, jendeare lasaiago ibiltzen da, badaki nundi datorren, obradorea visible da, jendeak ikusi dezan zer egiten dugun bertan, beraz, zer garrantzitsua ikertzea, lenguan ebai honea etorri zan neska bat, esnekiak ite zituna, eta esatezun, gaur egun esne hona hartzen jendeak intolerantzia hori esniana ez ziola gaizki iten. Hainbeste esne txarra hartu deu, jendeak intolerantzia eta atea zaizkiola. Esaten du daola esne bat abi proteina o ez dakit nola dan historia zehazki, baina bai gaur egun esne hona iteguen esne hori hartuta, eta ez ziola gaizkiten gorputzai. Izaten da, askotan ez da bakarrik zenek ematen ditu intolerantzia, baizik eta nola inda da hon, eta nola prozesatu da hon. Orduan, gu horri buelta nahi du eman, eta jendeak jakin dezala, gurean atortzen dianean behintzet, dena naturala izanik, behintzet gorputzari emango diola, deskantxu pixka bat. Ze ona. Bueno, hemen txe, egin deuna da. Batzu jonei, hori pikatuta kasula, martxa pixkat emango jot, vale, eta gero ingo jakena eke bai, baitu, hemen mango jak boltxo bat, eta nik, amiga, horiek ekarri honea. Hau listo, hau garbiaziok, hau egonea, mamila errapatuko jabotat. Honekin garbitu eskuak pixkat, horre zetutako papelakak, hau gotako dugu, batzu ira, vale, eta ingo jakenaek, bi tomate horien, mamila, honea bota, nik arrenten nahi no, honea bota, raiatuta, vale? Erditi moztu, eta mamila honea bota, hola kolore pixkat hartu nian batzuiak eta mami horrek, bertara botako deu tomatia. Vale, eta haure itxura eharra hartzen nahi da, eta ingoetena da kanpora atera. Eta esan dakua, ze garrantzitsu dian sukaldian lehen gaiak, ezta? Bai, lehen gaiak. Eta ez alditu garrantzitsuak ere bai, saldak, fonduak, sustantzia ematen dioen gauzak, ez da? Ala xedek. Hor dago, bai. Hor dago, esaten deuna, ama izango ezan bezala, no? Sagardoak ama horea, ez da? Ama horea horri. Goi da, sukaldea, sagardo gilek ama esaten dute, zuek esaten duzuen, masa madre o ama hore hori, eta sukaldean, ze importantea dan, sofriton bat eitea. Sofrito eta salda eta fondo sustantzia jobitzia. Hori importantea eta garrantzitsu izaten dek, bai. Hori ikasteko, fungo gaitu, zarautzea, aiala sukaldaritza eskola, eta bertan lordik esango izkigu nola prestatzen dian. Goazen erreportaira.
Apa, Joseba, zer moduz, nola dijo hau dara? Badakizun nagoen, Zarauzko Aiala Ostalaritza Eskolan, eta ni Lordi Etxaondo naiz, gozogintzako irakaslea, eta, sukaldari ere bai. Horrengoan, trukotxo batzuk erakutsiko izkizuet, udaran egiten diren hainbeste paella bientzako. Orduan, prestatu ditugu gauzatxo batzuk, hemen oliasko salda bat eukiko nuke, ikustezue pizkat iluna dagola, baina izan da oliasko zurrak labean gorritu egin ditugulako. Gero egin duguna, barazki batzuekin eta agur pizkatxoekin salda batekin. Hemen gontan, arrai salda daukagu. Arrai zurrekin eta barazki batzuekin, adibidez perejila, batxuia eta tipula pizkatekin, arrai salda bat. Garrantzitsua da, salda bat egiterakoan, desente zur edo kondimentu sartzea, zaporetsu geratzeko, bestela azkenen ura bakarrik erabiltzen badugu, geratuko zaigu, arroz pixkat suabea zaporez, ezta? Eta gero, beste bi aukera ere. Hemen daukagu olio erre bat, hemen sartu duguna izan da baratxuria ondo gorrituta, tomatea oso mamitua, piperra hautsa pixkat, azafra piztilo batzuk, eta orduan egin dugun hau, marmelada bat izango baliz bezala, lortzen dugu pasta bat, eta horrengontan daukaguna da Alicanten erabiltzen duten salmorreta edo. Han arroz asko eta fideu asko egiten dira, eta orduan hango trukotxo bat ekarri dugu. Eta horrengontan ukiko genuke, inorak ordez guk gurera ekarri dugu, orduan pikillo piperrak sartu dizkiogu hemen. Pikillo piperra, tomatea eta batxu gorritua ere. Orduan, haragi arroz bat edo haragi paella bat nahi dugula egin, hartuko genuke oliasko salda eta salmorreta eta olio errea. Eta gero, arrai paella bat nahi dugula egin, arrai salda eta berdin, oinarri hauek. Eta gero ja honi zartu diezaiokegu nahi dugun arraia edo otanaiskak. Eta gero dugu hemen ere pelaio base bat. Hemen bakarri daukagu tipula eta txipiroia. Hau, marmelada bat dirudi. Orduan, nahi dugula arroz beltza egin, eukiko nuke pelaio basea, arrai salda eta txipiroi tinta edo txipiroi salda. Kasu honetan txipiroi salda da. Eta orain, hirugarren salda bat egingo dugu. Arrai eta itxaski salda. Orduan, hemen dugu barazki batzuk, erregosten jarriko ditugula olio pixka batekin. Kolore polit bat hartu ondoren, itxaski azalak eta arrai zati batzuk gehituko diogu. Hauek ere utziko ditugu kolore polit bat hartzen, eta gero ja tomate mamia daukagu, gatz pixkatekin utziko dugula hori murrizten, eta ja azkenik ura bota, eta irakiten azten denean 21 minutu egosten utziko dugu. Gero irakazi, eta jaukiko dugu gure salda amaituta. Hemen dugu gure itxaski saltza. Ikusten zu zein erresa izan dan, eta ze kolore polita geratu zaigun. Usaia ezin hobea. Beraz, udarako badauzkazuela ideia batzuk zuen arrozak edo paia egiteko. Joseba, animatu zaitez eta kontatuko idazu. Ondo pasa eta ikusi arte. Agur! Lordi, artista hutza, oideko izpina, argituek eta gila esan deuna, ez sustantzia ematen dioen, saltza hauek, Garantzia du. Garantzia ondila, eta hori, eta gauza horiekin berdia gaina pazientziakin, Demo hautzi, lasai, eta ora lortzen dira, sustantzia horiek pulamentuzkoak, ez da? Denbora da, hemen pazientzia berdek, eta denbora egiten du, reduzitu, eta reduziokin zaporea intensifikatu, eta gaina askotan izateituk, iz ditugun erabiltzen osagaiak, natesan, arraian buruak, o arraian espinakin, tak, o arraia aragila garbitzen ezurrakin, tak, eta azkenien aprobetxan dintuko gauzaituk, eta merentako sustantzia ematen dio gure sukaldaritzai. Aprobetxatzea oso garrantzitsu izaten daik. Bueno, hemen indeuna da. Berta bota deu tomatia, raiatzen ziona Iker, eta murrizten utzi deu, tomaten mamillakin eta baratzuriakin. Eta hemen indeuna da, tipula puskatu eta bertara bota. Eta aldi berian ebai, geunden hemen txipiroi batzuk txikitu ditut, 3 esan dugu oso hilu utziko ditugula, eta erruak ebai tokatzen zaigu txikitzia. Bale, ingo jakenek lagundu erroa txikitzen, bale? Eta gero hemen jarriko dituk, eta ana batea botako ditugu, arrozea. Bale, hoi dakau hemen, arroza, martxan, eta hasi bergaitu ja tipula nahi, eta oiazkoa nahi, fundamentua sartzen. Hartukoet beste makiltxo bat, ingo deuna da. Beitu, tomatia bota kontzentratua.
tomate baitare raiatua. Utziko dugu hau dena murrizten, eta ondoren botako dio mamilla, hautza, eta baitare azafraia. Bale, gileno esan dut emendikan pixkat hartuko geuna bertara botatzeko sustantzia. Baina ez dakit konfortetik ateratzen nahi naizen eta moldatu berko naizen da honea, Zeratik igual ingo deuna da hone egur pixkat eman, ni uste nahiko sustantzi bakala bakoitzak, igual goiaraka bat botengo, pixkat kenduko izut, Lapurtu jo. Ez azarretzia, txibilan paella, pixka botako jau, sustantzi pixkat emateko, eta hola utziko dugu. Eta hemen guen bai ingo deula da, txikitu, salteatu, txipiroia, eta beste osagaiekin jungo nago. Bale, bagoaz danakin martxan. Bueno, eta kaxolan, zeindek produktu izarra? Bazekia rabioliak arrakazta asko editukela hartzen ez, da? Rabioliak arrakazta itzela hartzen nahi da, gehien bat pasta esan den bezala, azkenen oinarria, pasta dala, eta pasta bertan egiten dugunez, ez gare oitxuta pasta freskoa kontsumitzea, jatea, beti jaten dugu pasta, paketean datorren pasta sekua. Eta, karo, guk egiten dugu pasta etxean, bertan egiten dugu gure makinatxoakin, egiten ditugu pastak, zapore duna gaina, erromolatxa saldakin, edo ziazerba saldakin, kalabaza saldakin. Orduan, pasta ematen diuna da beste garrantzi bat, kaxolan. Beraz, pastaren importantzia barazkiarekin nahastuta, bi gauza hori nasketa izango litzeke, nik uste dut momentu honetan, jendeai arrakasta gehiena, koloreak duelako xarma berezi bat, zukaldean. Nik uste dut koloreak ematen digula beti, begitati sartzeko hori eta gogo hori, ematen digu beti koloreak, eta hori gehituta pasta hon batekin, nik uste dut binomio horrek funtzionatzen ari dela eta oso ondo dijo ala bintzen. Segunetan irikitzen dek hori, azte buruan irikita dakazu, aztegunetan bakarrikan? Kaxola eukitzen dugu irikita astelenetik ostegunera, astelenetik larumatera, eta eukitzen duguna da, gu egotengia praktikamente beti ekoizten hori obradorea egoten da bere martxan, eta denda egoten da goizetan irikita eta atxaldetan ere bai. Eta gero larunbatan bakarri lan egiten dugu, guardiko ordua terdik arte. Hori izaten da ordutegi... Goizetik larunbatian. Hori da, goizetik bakarri. Eta hor, jendeak etxera ematen du, asteukara ibeida, beti oten dalako, mendia guatzela, denbora gutxixao, poteo geixao, eta guk laguntzeko pres gaudenez, eta zenbat laguntza gaudete hor bertan lanian? Bertan gaude 4 pertsona. 4 pertsona gaude ekipoan, ni barne sartuta, eta ekipo, zoragarria, mendik agurra denoi, Sandra, Mirian, Ana, hortxe oten dian, erekin lanen, bazpare hiruak emakumeak, Joseba? Bazpare, hori importantea. Egia esan zingo genuen ekipo gabegu, Bai, ni azkenen saltu haure hortio dijoa pixka bat, Lehen hau esan dezu bezala, konfortetik salto, ateratze hori, baina nik azkenen, bilatzen enezena pixka baita, ekipo baten laguntza, ekipoan lan egitea, ekoizpenak pixka bat kontrolatzea, eta horretarako jendea nahi eta nahi ez jendea behar da, jendea konprometitxue, jendea gulertzen dona guk zer nahi deun lortu, eta hor gaude, errek eta errek. Horre heldu eta taldea zaindu, talde gabe azkenian. Taldea, badakin, familia bezala dek. Talde gabe ez gaituk ezerre, Ez gaituk ezerre, Dudi gabe. Eta askotan, ezke taldean familiak imaino gehiago, ote gaituk egila esan, Dudaik ez euki, eta konplizidade asko sortzen dek, eta, hori da egunerokotasuneko gauza garrantzitsu bat. Beraz, jende guztiari, guk animatzen diau ekipo hon bat egitea, eta lanean txukun egitea. Dudi gabe. Zeratik, gaina ekipo hona da honian, energia askoz gutxiokin gauza hobiak ateatzeituk, Ekipuan da honian triskantzak eta azkenian, hor gauza komplikatu iteituk, Horre ikendona da, horre bai ikendona nekea sortu, Nekea sortu. Roioak daudenean, eta jende azka honen guztoa, eta azkenen ja bilan dauzkezu. Bere zein behar daukezun lana, eta ekipo guzti hori kudeatu. Beraz, sekretu hortxe dago. Osagaia onak eosten ditugun bezala, ekipoare ondo errespetatu. Goxatu, mimatu. Bakoitza ulertu zen nahi dun, Hori da.
Zeratik, guri ulertzia zaila da, Guri ulertzia zaila. Guri bai, nahi behintze bai. Hala, izate gaitu, bai. Bueno, ikusi ezu hemen ze sustantzi dakaun ja bi paellak iteko, Bai, Hemen, sustantzi honei, inberdiona da. Oiazkoa leno markatutakoa bota, bale? Honei, botako jouna da, txibilan tinta pulamentuanz gain emateliolako kiston koloria, bale? Iuste nahiko, horrela, gutxikin, ikusiko zu hau ze beltza jarrikoan zeituan, Batutan beltzak egeki ez da hona izaten, ez dira hola ite jau eta arratzalde guztiako beltza hortak, Bueno, eta ikusi zuena, ingo deuna da, hau pixkatutzi murrizten, eta bitartian jungo dituk erreportaia bat ikustea. Eta noa jungo dituk erreportaia ikustea? Bai bezala beste saltxero baten bila ikusiko zue, eta gaurkoan ingo izkigue oholkiak idilakin, berezi-jak. Bega Barriola, eman eurra. Haupa Joseba eta talde guztiei, Ibarran gaude, gure etxean Jose Mari Barriola arategian, eta gaur berrikuntza dotore bat eskainera dizuet. Hirian, odolkia edo odolostea. Nundi dator ideia udena? Tolosaldean gaude, eta nola ez Lazkao mendin, einaut sala, hiriak zoragarria dauzka, Tolosan Xabier Gorrotxategi Kasa Julianekoa, eta ni Jose Mari Barriolak, hiruok elkartu, eta sortu dugu ideia histori polit bat, produktu desberdinak itea daudela, pateak, mondejuak, odolkiak, estik tartar, sekulako gauzpiak ikin ari gara hiriakin. Eta gaur, odolostea edo odolkia hiriana erakutsiko dizuet nola egiten dugun. Eta hoxe ditugu odolkian osagaiak. Nola ez, gure porrua, tipula eta pipa berde pixka bat, baita ere txitxarroia, hirian koipea, estebetea, betetzeko odolkia, nola ez odola, eta Ibarrako piparrautxa, sekreto, gatza, eta beste espezia berezi bat. Poliki-poliki, nahastuko ditugu osagai guztiak. Gogoratu arazen dizuet, orain iken nahi geana, garai baten gure amonek egiten zituzten odolkiak, baserrian. Eta gomendio txiki bat emango dizuet, egosterakoan zuek odolkia, ohitura hartu ezazue gatza botatzea urari. Bestela, odolkiai lapurtuko dio urak bere goxotasuna. Eta behin nahastuta estean, beteko dugu. Eta garai batean, odolkiak izaten ziren herriko sekretarioa, alkateantzako eta medikuantzako ere bai. Baino gure hirian odolki hauek, aurreneko odolkiak, Xabier Gorrotxategintzako, Kasa Julianeko laguna, eta Nausala, Lazkao mendiko, Iztu eta Baserreko laguna handiari. Zuentzako. Eta orain, odolki txorta bete dugu, eta egosi egin dugu, ordu bete. Ordu bete pasa da, uste eta okek egosita daudela, hirian odolkiak, listo! Joseba, talde guztientzako eta zuretzako, odolki txorta bat, eta Xabier eta Inautei, hemendiken gordeko dizkiot. Jose Mari, horretan jarraitu, eta gu gurian jarraituko dugu. Besarka da hondi lagun. Bueno, ikusi hemen, oiazkoa nola dakaun ze fundamentokin hemen indeun histori honetan, Hau, pasta fresku bat botatzeko, Horrautza pregitu pare bat hemen gainean, eta holkila lagungarri, ezin hobe. Eta behitu hemen nola dakaun txibilanare bai, Ze sustantzia hartu digun. Ingoetena da, zuak berriro jo, zehatikan, gustatzen zait arroza botatzetenian pixka sustantziak ineotia, pixka markatu arroza, indar pixkatekin ineotia, markatzeko arroza, eta behin markatuta da honean, gero botako dio salda. Hoi bai,
arroza iten nahi geanian ez da ingarrantzitsua zenbat salda botatzen deun, zatik angio aldeuin lehorrago, xamurrago, sopan antzea, baina gaurkoan nola paella ingo deun beti neurrian oso ondo bota berdia, ez da? Ikondo esango iguk, ez da? Bai, garrantzitsutatzen da, paella nahi deunenein, ekilibrio hori mantentzea. Ura eta arrozaren ekilibrio hori alik eta zorrotzena izatea. Dudi, gabe. Egosketa ondorean eoteko sekoa. Eta ez eoteko gehiago txupatzen. Bai, askotan note gaitu lehortu arte zai, eta ite zaigu masakote bat. Eta gero txakurran txabola iteko oso ondo. Baina arrozea onberdu bere puntuan gogor puntxu horrekin, eta inda 20 minutuako. Orduan, beti tendeuna da, neurtuta bota. Kasu honetan, pixka markatzen utziko hemen, eta hemen berdina ingo deu. Ikusi, sustantzia eman ditu, botako dugu hemen arroza, neurtuta dazkatela, nire biltzen dut arrozana bat, iru urana. Kasu honetan salda. Buelta eta buelta emango jo, eta Iker, behitu paellakin beti garrantzitsua. Ondo jutek eskutik eman da aliolehar bat, ez da? Hemen ez dugu hainbeste dutxura, baina eiken duen lekun, hola izaten dugu. Orduan, alioli, benetako olio bat iteko bakarri biherdia. Haure, askotan gertatzea, lehen oitzen deun bezala, alioli, baina askotan dakae, bost osagai. Eta alioli bat da, baratzurila eta olioa. Orduan, horiek zuritu, hemen puretxo batin, eta gero horrei olioa botatzen jungo gea. Eta hemen, hau uste fuerti honekala, botako joia, behitu gatza pixkate bai, gio salda probatuko deu, eta rektifikatu behar bada, rektifikatuko deu, Botako jo hemen, oi asko salda, kasu hontan, eta hemen, botako jo, fumeta. Eta orduan dazkau ja, bilak martxan. Kontu zibili, iten deunian arroza beltza, zeatikan tinta guk behintzatetxian gatzakin gordetzen deu. Orduan, beti normalian gatza erosten deunian ere bai nahiko gatzan sustantzia da, gatza erosten deunian, tinta erosten deunian. Orduan beti gatza gutxi bota eta gero rektifikatu behar bada, rektifikatuko dugu azkenengo orduan. Orduan ningo deuna da, hau ondo nahaztu dena, ondo hartu desala dena, eta nik iten diotena da, ez dakit abertzurik ze irute zaizun. Nik iten dioet. 5 minutu, atoda martxa. Indarra. Topera, guain jarri deun bezala. Irekiten utzi 5 minutu. Behin, 5 minutu haue pasatzen dianian, iten diot, beste 5 minutu lasaiago. 5. Eta gero, azkenengo 5 minutuak, egurrian berriro. Eta gero ja, azkenengo 3 minutu reposo nutzi, eta 18 minutuan arroza listo da gau. Aber zure teknika zein dan, bota iria. Bueno, nereare izaten dek, ikindeken bezala. Iesanik, hainbeste minutu ditzot botatzen diozu, bai? Ni, bost, ama bost. Ni bai, bost. Eta gero reposo 3. Guno ni normalen eken diatena, lehenengo 5 minutukik esan bezala. Egur pixkat ematen diot. Ez gehatzeko hola... irakiken tonto batekin, baizik eta danak ondo hartzia berua, baina gero bai, urrengo minutuak normalen eiken detena da egosketa kontrolatu baten, eta bukaera arte horrelaxe mantentzen. Iker, nahi gustatzen zaitek aurrenengo 5 minutuak esan deuna dana ondo behotzeko, bigarrengoa dena ondo egosteko, eta azkenengo egur hori amateziot, sokarratx funtxu hori gustatzen zaigulako etxien errepuntxu hori arroza gehiagan peauta gatzekena, eta azkenengo ikutu hori amateko. Oso ondo juntate, sokarratan ikuste dekela, bintzet, eiken donak, paia bea prestatzen donak, nahi duena jan, askotan zerbitzatzen duten naiz eta sokarrata ikusten detenen, usten deta eskinan, eta gero ja azkeneko platera nola nerea izaten da, sokarrat pixkat hortik gana rapatzen dek, ez da? Bueno, eta gero hemen, iteiatenaek nik moitu iteiat aurrenengo 5 minutu azkar horietan. Baina bigarrengoan da hirugarrengoan nik toko. Ikutu gabe. Paia egin behar da, moitu baino bakarrik hasieran. Osagai guztiak integratuta gehatzeko, bai? Baina gero ja, utzi behar da behortan. Eta gundadila lasai reduzitzen. Eta truko hona izaten da entzumena, baita. Sokarrata jakiteko noiz da on puntuan. Musika hori aldatzean nian, ez da? Beste, esan dezun bezala beste musika bat ateatzen du zartagiak edo paellak, kasu honetan, bai? Eta jandik askotan belarria jartzen dut, eta ja, itzaltzen dut,
hotxaren arabera eta usaia. Eta usaia jerre puntxu etortzen zaiken. Ja usaia etortzen danen maloia, Joseba. Ja usaia behandu abil, no? Ba, ja usaiakin maloia, Ona. Bueno, ikusi ez du ze fundamentu dagan hau guztiak, Ingo etena da, peresila pixka pikature bai. Gero gainetik botatzeko, hauei, baita gehien bat dakaun txibiro jai. Vale. Bueno, Iker, eta beste, mendia utzita altzaude, guain mendia guteko denboa baldagazu edo... Ez, mendia ez guain utziko. Hori ez utziko, ez Ez, bizian bitarten mendia horrengo de. Horri heldu. Ba, nik uste bendik ematen ditela o ematen gaitxula gustatzen zaigunai, beraldiko askatasuna, bai burua, bai denetarako, no? Azkenen, naturarekin daukeun kontaktu hori, eta ze garrantzitsua da norrei eustia, ez da? Izugarria, bai. Hoi zeitzen dugu aurri gandetan, da taldetxo baten juten ja, gure txakurrekin, gure familian, oporrak ere Pirineotara, bai izan, gustoko afizioa. Zemire jasita askakik gaina, no? Esatek, miak indakutara Pirineota, ja etxiak gelditzeitu parra. Ez, etortzeitu baita, bai. Plan hori guztan zaie, bai. Zemea ja azten erituk. Baina, bueno, beste etapa bat, esan den bezala, kasola izan da kukotik transizio moduko beste proiektu bat. Eta familia juten da baita eraldatzen, eta familia txikiak zure goen txiki dauzkezu. Eta guk, txikitasun hortatia pasatu, eta beste etapa baten gare. Eta etapa guzti hori, aldan, hobena eramaten, eta gustoko aldapan esaten dana, gusto hori ez daula aldapai, hori izango litzake gure bizia momentu ontan. Bueno, hemen, inberditu, daztatu, guain da, azkenengo momentua, gatzan puntua jamateko, Baina, Joseba, nahi jarriak, guain hemen, lanen, Eurrian, ez da? Ingo jakeneak behituzak, hortiran kenduko jat, emango jatenaek. Goiara txiki bat kenduko jat, nola zartuko izkaten, hemendikan pasa, iarra puria indekena, betu. Hola inbiar da, Puria in, eta bain olioa tantak ajun botatzen. Vale, eta ningo etena da, betu, jarriko ditut hauek hemen, olio tanto batekin, baratzuri eta peresi pixkat, eta ingo ditutena da txibilak hemen di pasa. Hau botako joet, hola, gainetikan pixkat, platera aratzeko garaian pixkat eukitzeko fundamentua. Vale, hoi listo, eta, hau, azkenengo movimentu emango jot, hemendik aurrea, ingo ditut zua jetxi, eta ez da moiture. Vale, hau listo, vale, eta hemen bai, azkenengo momentua, bastarrekua bestela gorra gelditzen dira askotan. Hori balin bakazu zua, beti zua, paieran zuakin, hobeto gelditzea, dana hobeto. Baina betu, ja indio una da. Moitu, guain ingotena da, 5 minutu mantxuan, gero azkenengo 3 minutu egurra eman, eta nola gaur egun badatorren, ingo deuna da, gu hemen geldituko gea, aliolila. Hori ja, fundamentu darra daka, hau ere bai, oantxe gatoz, hauek lehortzen dianian, platera eratzea. Iker, raunek eharra usaila hartzen nahi dekena, eta betu hau alda soinua. Oixe. Ez dakiago jarri zuek entzuteko, Ai, ama, betu haure bai, azal hauek jazten dianen hola dantzan, Hau listo, hau. Inbiar deuna da, bai, platera eraman berren, da hau jabakizue, opeldu intzaigula pixkat, jarriko dugu horrela, hemen, azkenengo beruak hartzeko, earrein digu gorkoan, Iker. Eta hemen, laizkiun juku hauek, pixkatola gainetik botatzen bazio gaizkiaz. Txipin gainen hola, ez da? Eta txipi birrillo pixkate ukitzeko. Venga, barroa. Hoi, listo. Eta hone Iker botako zio alioli pixkat. Hemen erdilan botatzen baiok, ezin hobe, goiara bat emango jat. Eta ingo dituten guain bai, zuak ja itxali. Vale, eta holki jare, hemen, epeltzeko jarriko jau bueltan, horrela. Earra indiuna, di. Zenekin gehatuko itzan? Ni, hau oso hangoek, baina ni pizka... Txibillakin, no? Ikostaldeko ematek, baina enbide ematen ziak. Ona, Iker. Bueno, hau hemen txegarriko ju, eta erdilan bi, txontxorra pizkatiteko. Horrela, xe. Eta ingo deuna da hemen, jarri, peresil, adartxo bat, danai, hau bestela eroringo zei bidian, horrela segarreko jau, ezin hobe. Eta hemen dakau, bat, txibillana, alioli eharrakin, olio, benetakua, eta hemen txe, oliaskuana, odolkikin.
Ai, ama, nik bila imango ziot. Iker, eskerrik asko, bueno, eskerrik asko etortzeatikan, jarraitu kaxolan danoi goxatu arazten, elikagai goxokiten, eta nola ez, bazterreko ekoizlei laguntzen, artista hutza. Hala, seingo diau, eta badakik, nungaren, etorri baten bisitan, eta emango diau. Jungo atxik, gogo askoki. Bueno, lagunak, bihar arte, ondo izan.